364 koronavirus kasu berri atzeman dira Nafarroan azken orduetan. Kasu berri gehienak Iruña herrian daude. Covidaren 152 kasu aktibo daude adinekoen egoitzetan pasaden astean baino 7 gutxiago. Landa garapenak koronavirusaren laguntzak gehitu ditu haragitako behientzako lerro zehatza ezarriz. Haize bortitzak astindu ditu Nafarroko bazterrak 5 kamioi iraularazi ditu eta errepidea itxita egonda tokia unitzetan. SOS Navarrak 100 gertaera baino gehiagori arreta egin diote azken orduetan. Aierdi lehendakari ordea gobernuak etxe bizitza hutsak detektatu eta hirien birgaitzea sustatzeko duen politika azaldu die udaletako arduradunei. Navarra sumaren aurkako helegitea aurkeztuko du EH Bilduk euskeraren ordenantzaren aldaketa inposatu nahi izateagatik. Nafarroak 2.500 milioi euro baino gehiago bildu ditu urteko lehen 9 hilabetetan. Kopurua 9,7 jaitsi da aurreko urteko aldi berarekin alderatuta. Sarasate pasealekuak polotik polora erakusketa hartuko du. Argazki bidaia planetako azken paradisu naturaletan barna, Espainian lehen aldiz ikusgai. Oskar Alegriaren Zumiriki filmak irabazi du Genovako nazioarteko zinema mostraren urrezko usoa. Azaroaren 20an hasiko da Euskaraldiaren 2. edizioa, euskaraz gehiagorekin eta gehiagotan aritzeko ariketa soziala, herritarren hizkuntza ohiturak aldatu, euskararen erabilera handitzea helburu duen egitasmoa. Antzerkia Eposla proiektua gaur Gaiarre antzokian Ilunabarreko 8. Migrazio bortxatuak zikloaren barne Walsh dokumentala Nafarroko Filmotekan gaur arratsaldeko 8. Aldaketarako egokitzapen psikologikoa zergatik kontrolatu behar dut dena hitzaldia Jus Larrotxako Zibilboxan gaur arratsaldeko 7. Hirurehun eta hirurogeita lau koronavirus kasu berri erregistratu dira Nafarroan azken ordutan, aurreko egunean baino ia 200 gutxiago. Igoera Iruña herrian antzeman da, Txantrean zehazki 26 kasu berri, Arrotxapean 21 kasu berri, Santuzelaien 19rekin, Burlatan 13 eta Donibane auzoan 12rekin. Tuteran atzeman dira 12 kasu berri, Barainainen 12 eta 10 positibo Alsasun, Azpilagain auzoan eta Mutilban. Nafarroko adinekoen egoitzetan koronavirusaren 152 kasu positibo zenbatu dira, pasaden ostiralean zenbatutakoak baino 17 gutxigo. Eskubide sozialetako departamentoak emandako datuen arabera, desgaitasuneko eta buruko gaixotasunen zentroetan 18 kasu aktibo daude, guztira 82 alta epidemiologiko izan dira adinekoen egoitzetan eta 31 desgaitasuna duten personen zentroetan. Azkenik aipatu ere, azken 24 orduetan 466 ikasle aurrez aurreko eskoletara itzuli dira konfinamentuko egunak bukatu ondoren. Era berean, haur eta lehen hezkuntzako 9 ikastetxetako 255 ikasle isolamenduan sartu dira, ikasle guztien artean 2,76. Landa garapeneko eta ingurumeneko departamentuak koronavirusak kaltetutako abeltzainen ustiategientzako laguntza lerro berria onartu du, zehazki haragitako behiak dituzten abeltzainei zuzendutako diru laguntzak 800.000 euro bideratuko dira horretarako. Itziar Gomez kontseilariak neurri berrien ezaugarrien berri eman du, prentsaurrekoan helburua da koronavirusa dela eta merkatuan gertatuten nahasmenduak ustiategietan izandako kalte ekonomiko larria arintzea. Zehazki behi azienden ustiategiek aurre egin beharreko aparteko gastuak ordainduko dira. Txekorrak denbora gehiagoz elikatu behar izateagatik, saltzeko zailtasuna medio, era berean diru sarreren murrizketak hein batean arinduko dira prezioen beherakadaren ondorioz. Laguntza honetarako 800.000 euroko aurrekontu lerroa sortu da. Behi umeaz lehen onuradun izan daitezken. Nafarroan 1000 abeltzain dira eskari erantzuteko eta beste 25.000 bat animalia hautagarri hartatzeko. Hau da, ordainketa egitea animali hoien arabera erabakiko da. Eskaera egiten duten abeltzainek behiume azlearen ordainketa jasoko dute. Kanpaina honetan 80 euro emango dira behi bakoitzeko eta 30 euroko beste ordainketa osagarri bat
koronavirusaren krisia dela eta urtea amaitu aurretik ordainduko zaie. Covidaren krisi osoan zehar Nafarroko gobernuak sektorearentzako laguntza ezberdinak onartu ditu osasun krisi honek gizartean, ekonomian eta ingurumenean duen inpaktua arintzeko asmoarekin. Eta era horretan, iragarritako neurri berriarekin guztira, 7.316.329 euro batu dira. Neurri horrek, 25.000 animalia eta 1.000 inguru titularrei egingo die mesede, eta gure helburua beteko du, hain zuzen, merkatua asaldatzeak, ustiategiei koronavirusak eragin dien kalte ekonomiko larria arintzea. Zehatz mehatz, behi hazienden ustiategiek aurre egin behar dieten aparteko gaztuak konpentsatuko dira, salmenta zailtasunen aurrean txekorrak denbora gehiagoz elikatu behar dituztelako, alde batetik eta bestetik diru sarreren murrizketaren egin batean arindu prezioen beherakadaren ondorioz. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kalte handiak eragin dituzte gaur gaueko haizetek Euskal Herriko hainbat txokotan. Goizeko 8 arte Nafarroan esaterako 100 irtera baino gehiago egin behar izan dituzte suhiltzaile, foruzaingoak, udalzaingoak eta errapidearen konserbazio zerbitzuak. SOS Nafarroak goizeko 5 arte 67 abisua jaso zituen. Haizearen eraginez 4 kamioi irauli ziren, 121 errepide nazionalean Iruña Tuterako tartean, lehena gaueko 10etan Beriainen, bigarrena ordu erdi bat gerago Tiebasen, bestea A12 autobidean, Erreniegako tunela pasatu ondoren, Iruñan norabidean. Bigarren mailako errepide andana itxita zeuden goiz partean Almando Zirurita, Leitza Goizueta eta Hernaniko errepidea, Ostizen ere. Iruñaldean adarrak, zuhaitzak eta zuhaiskak erori dira. Teiatu zatiak ere, arresiak eta seinalaztapenak. Iturrama auzoan kotxe gainera erori dira adarrak eta bidera adar asko erori dira ere Serafin Olabe, Inigo Arista, Eskiroz kaletan. Burlatan grua bat erortzeko puntuan zegoen. Lizarraldean, Baztan, Bidasoa, Sakana, Nafarro Erdi eta Erriberan ere ateraldi asko egin dira gauz ezberdinengatik. San Miguel Aralarreko gainean 140 kilometro orduko haize boladan neurtu da eta Erreniegako portuan 120. Lurralde antolamendu, etxe bizitza, paisaia eta proiektu estrategikoetako departamentuko bigarren lehendakariorde eta kontseilaria Jose Maria Ayerdi, telematikoki bildu da Nafarroko etxe bizitza hutsen errolda sortzeko foru gobernuaren plan pilotuaren bigarren fasean parte hartuko duten 33 udalerrietako alkatekin. Bilera horretan, lehendakariordeak gobernuaren politika partekatu du etxe bizitzaren eta hiri birgaitzaren arloan. Jenderik gabeko higiezinen errolda egiteko plan pilotuaren bigarren fasean parte hartuko duten 33 alkaterekin elkartu da kontseilaria. Iruñako udaleko EH Bildu taldeak Nafarroko administrazioa auzitegira eramango du euskeraren ordenantza isilka aldatzeko eskuineko hirukoaren alegina. Izan ere sormenezko kartelak dituzten, Iruñeko udalaren kanpaina guztiak euskarri bikoitzetan gaztelaniaz eta euskaraz izan daitezen inposatu nahi du eskuineko hirukoak. Koalizio subiranistak argudiatu duenez, gobernu taldeak argudio gisa erabili dituen txosten juridikoak eta txosten teknikoak lege iruzurra egiten dute, elebitasunaren araudia desitxuratu baitute udalaren kanpaina guztiei irizpide orokorra aplikatuz. Gainera udalbatzaren eskumenak usurpatzen ari dira salatu du koalizioak. EH Bilduren esanetan euskeraren ordenantza urratu nahi dute udal karteletako elebitasunari dagozkion prozedurezko izapideak alboratuz. Argudiatu du akordioa erabat deuseza da, gobernu batzordeak ez baitu eskumenik euskeraren ordenantzaren alderdi zehaz baten erregulazio orokorra egiteko. Argi eta garbi esan da ordenantza atzeko atetik aldatzen saiatu dira horretarako ezarritako legezko prozedurak jarraitu gabe. EH Bilduko hartarazi du ordenantzaren 8. eta 9. artikuluak ez direla betetzen ari, izan ere arau orokor gisa udalaren kanpainen euskarri eta material guztiak euskarri elebidunean izan behar direla jasotzen dute 2 artikulu horiek.
Nafarroko Foru Ogasunak urteko 3. hiruhilekoaren amaieran metatutako diru bilketa likidoa 2.517 3 milioi eurokoa izan da eta 2019an berriz 2.788 milioi eurokoa. Horrek esan nahi du urte arteko datuei dagokionez, 9,7ko beherakada izan dela duela urte bete baino 270,7 milioi gutxiago. Diru sarreren aurrekontua 4.032,4 milioi eurokoa izan da eta aurrekontua berriz 162,5%. Irailean urtetik urterako aldaraketa homogeneo egin daiteke hilabete horretan, iraungitako zergak iaz iraungitako berbera baitira, egutegi fiskalaren epe mugak mantenduta. Horren bitartez egungo krisi ekonomiko sanitarioak eragindako bilketa arraila berretsi daiteke. Kapituluen araberako bilakaerari dagokionean, zuzeneko zergen bilketa likidoa 1.360 milioi eurokoa izan da urtetik urterako 2,7ko jaitsierarekin. Zeharkako zergetan berriz 1.139,7 milioi eurokoa izan da, beraz, uzkurdura -1,6,6koa izan da. Tasak eta bestelako diru sarrerak ere 1,23,3 jaitsi dira, 17,7 milioi eurora bitarte. Zerga nagusien portaerari erreparatuta, persona fisikoen errenta zerga aldetik irailan metatutako bilketa oro har 2019ko antzeko zenbatekoetan mantendu da -0,8ko beherakada arinarekin. Eta aipatzekoa da lan atxikipenen bilakaera positiboa izan dela, 1,5%koa. Sozietateen gaineko zergak beherakadak izan ditu osagai guztietan eta nabarmenena ekitaldiko konturako ordainketak izan dira. Sarasate pasealekuak polotik polora erakusketa hartuko du azaroaren 10 bitarte. Planetako azken paradisu naturaletan barnako bidaia. Espainian lehenbiziko aldiz ikusgai Iruñako udalaren, La Caixa Fundazioaren eta Nafarroko Kutxa Fundazioaren eskutik. Erakusketak bidai harrigarri bat egitera gonbidatzen gaitu, lurreko naturgune ikusgarrietan barna. Hoietako asko, hotspot direlakoak, biodibertsitate handikotzat aitortuak diren lurreko ekoeskualdeak. Giza jardueraren ondorioz arrisku larrian daudenak. Hala, arriskuan dauden naturguneak baloratu nahi dira eta ekosistema naturalak eraldatzeak izaki bizidunoengan dituen ondorioak. Polotik polora tamaina handiko 52 irudi ziragarriaren bitartez Artikotik Antartikoraino doan bidai bada. Lurreko bioma, klima, landaredia eta fauna partekatzen dituzten gune ekologikoak guztientan barna. Erakusketaren aurkezpenean parte hartu dute Enrique Maia, Iruñako alkatea, Isabel Moreno, CaixaBanken Ebroko lurralde zuzendariak, Javier Fernández Nafarroko Kutxa Fundazioko zuzendariak eta Javier Gómez erakusketaren komisarioak. Erakusketan National Geographiken artxiboko natura irudirik onenak ageri dira. Izen handiko 30 argazkilarik biltzen ditu. Ekimen honekin lurra babesteak duen garrantziaz eta planetako eremu paregabe hauetaz kontzientziatzea lortu nahi da, munduaren edertasuna eta uzkortasuna erakusten duten irudien bidez. Gure bizimoduak eragiten duen espezien iraungipen tasa eta habitaten sutsipen altueran inguruko hausnarketa da. Munduko landare espezien erdia baino gehiago eta ugaztu, negazti, narrasti eta anfibioen eren bat baino gehiago lurrazalaren 2,2 bizi dira, desagertzen ari diren habitatean. Frogatzen ari da, dibertsitate biologikoaren galera kezkagarria dela eta azkar areagotzen dela. Sarasate pasealekura hurbiltzen direnek 5 kontinentetako paradisu naturalez gozatzeko aukera izanen dute. Baso asiarrak, Afrikako sabana, Artikoa eta Antartika. Irudiak hainbat orduz itxaron ostean eta argazkilarien asmamenari esker hartu dituzte. Besteak beste batzutan gizakiaren jardueraren ondorioz ingurunearen eraldaketa ageri da, suteak, gehiegizko arrantza, desforestazioa, kutsadura, klima aldaketa. Irudi horiek agerian uzten dute planetaren iraunkortasuna eta osasuna ona gizakiaren ekintzen mende daudela.
Horrela, erakusketa bi ataletan banatuta dago. Lehenengoan, saritutako hainbat irudi daude ikusgai. Tim Lamanen orangutana zuhaitz batetik katuka igotzen Sonda eskualdean Borneon Asian. Franz Latinen elefanteak putzu batean Txobeko Parke Nazionalean, Botswanan, Afrikan, eta Steve Winter argazkilariaren elurretako Leoi Navarra, Emiseko Parke Nazionala Indian Asian. Ibilbidea amaitu aintzinetik bisitariek mehatxuak atala ikusiko dute 9 salaketa argazkiz osatutako mosaikoa bide ematen duena gure ekintzen inguruan eta horiek natur ingurunean duten eraginaz hausnartzea. Oskar Alegria zinemagile iruindarraren bigarren film luzeak Zumirikik Mayfradeko Golden Pigeon saria irabazi zuen, pasaden igandean ospatu zen Genovako nazioarteko zinema mostran. Filma 60 parte hartzaileen artean gailendu zen. Maximo Bacigalupo epaimahaiko zuzendariak itxiera ekitaldian adierazi zuenez, Zumiriki saiakera eta poesiaren arteko memoriaren barne bidai ederra bezain sakona da. Zinemaldi hori urriaren 10tik 18 izan zen Liguria hiriburuan eta Oskar Alegria bertan izan zen saria hartzeko. Egun berean Zumirikik beste sari handi bat irabazi zuen Portugalen Family Film Project jaialdiaren 9. edizioan, Oporton. Narratiba zinematografiko berriei eskainitako lehiaketa bada hori familia ardatz hartuta. Haurtzaroa natura memoria urpean itxota gelditzen diren tokiak haurtzaroa euskara. Hoe guztiak eta gehiago dira Alegriaren lanaren mintzagai. Aipatutako filmak nazioarteko 9 sari lortu ditu dagoeneko bere ibilbideko lehen urtean, hoien artean ez fikziozko olatu berriak saria 2019ko Europako zinema jaialdian, Sevillan eta oraintsuago publikoaren saria 2020ko Alcances dokumental jaialdian. Azaroaren 20an hasiko da Euskaraldiaren bigarren edizioa euskeraz gehiagorekin eta gehiagotan aritzeko ariketa soziala herritarren hizkuntza ohiturak aldatuta euskararen erabilera handitzea helburu duen egitasmoa. Abenduaren 4 arte izanen da urteen ariketa eta norbanako bezala ahobizi eta belarri pres izanez parte hartzeko aukeraz gain taldean parte hartzeko aukera izanen da arigunen bitartez. Arigune izateko izena emateko epea dagoeneko itxita dago. Baina norbanako bezala, ahobizi edo belarri pres izanez oraindik izena emateko epean zabali dago. Zer da ahobizi euskeraz ulertzen duten guztiekin euskeraz egiten dut uneoro. Kidek euskaraz ulertzen ote dutenez dakidanean, lehenbiziko hitzak beti euskaraz egiten ditut, euskaraz ulertzen badute, euskeraz jarraitzen dut. Batzuetan zaila izan arren elkarrizketa elebidunetan ere euskarari eusten diot kidek ulertzen dutenean, gakoa alden guztietan euskeraz egitea da. Bestetik belarri pres. Zer da belarri pres? Nire gaitasuna eta aukeren arabera erabakitzen dut euskeraz noiz eta norekin egin. Beti ez dut euskaraz eginen ulertzen duten guztiekin, baina euskara dakitenek niri uneoro euskeraz solas egitea nahi dut eta horixe eskatzen diet modu esplizituan. Izen emateak Euskaraldiaren web orrian eman daiteke izena. Epos Lab proiektu antzerki emanaldia proposatzen digu gaur Iruñeko udalak Gaiarre antzokian arratsaldeko 8:00. Epos Lab Espainian diziplina arteko proiektua aitzindaria da eta testuinguru eszeniko batean musikaren eta hitzen arteko harremana ikertzen du. Harreman hori aztertzeko sorkuntza prozesuko aktore ezberdinek parte hartzen dute proposamen berriak sortzeko, konpositoreak, soinu artistak eta idazleak, abeslariak, interpretatzaile instrumentalak, aktoreak, bertsolariak, eszenaratze arduradunak, ikusizko artistak edo soinu ingenieriak. Diziplina arteko taldea testuak garrantzi berezia duen musika pieza sortzen duena. Migrazio bortxatuak zikloaren barne, Nafarroko Filmotekan gaur arratsaldeko 8:00 Walsh dokumentala. Berlingo harresia eroritzenean iraganera harresiak bereizteko ideia bultzatu genuen, baina errealitateak kontrakoa erakusten digu. Inoiz ez dira orain baino horma gehiago egon. Milaka kilometro hesi, ate, alambre eta hesiak daude munduko leku urrun eta desberdinetan.
Iruñeko udalak Jus Larrotxako Zibibosan proposatzen digu hitzaldia. Aldaketarako egokitzapen psikologikoa zergatik kontrolatu behar dut dena? Hizlaria Unax Flores, gaur arratsaldeko 8:00. Emozioak aldaketa kudeatzen ikasten zikloaren barruan, orain inoiz baino gehiago, aurrekaririk gabeko une historiko batean ziurgabetasunak eta kontrol faltak gure bizitza gainezka egiten dutenean, erabateko kontrol faltaren larritasuna apur bat erosago bihurtzen duten eta errazten dituzten aldaketara egokitzeko beharrezko jarrera baino gehiago dirudi.